zenidan nondik iristen den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdetu zenidan bide laburra zein den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdera bat irekitzen hasi da zaurian. Berandu da. Galdera bat da espero etzen duen erantzuna. Gaur eta orainez. Eskatu zenidan eskaintzekorik ez. Eskatu zenidan ta emateko deus ez. Eskatu zenidan eskaintzekorik ez. Eskatu zenidan ta emateko deus ez.